Agoñek. Zazpian da kapelan. Bueno, polea zeren, man egiten dio. Augurutzatu egin dio, arar eskubiz, kapelan. Mosto. Zora. Hau berea du. Hau dejadak mota hau berea du. La parte guztieta egiten du, pina gabintzat eta... Ba, ikarrezko klasi dauka. Botez. Gustu, gustu ailegatu da. Biparetak. Punto. Zedu erosan hastu gaukera. Dejada, biparetak. Arrapatu kapelanek. Nahiko lan badu koinik. Eraman gainera non jarri duen pilota. Polea kapelanek. Dejada. Kapelanek atzera. Eta zora garria. Haze tantu egin duen. Gaiztoa da. Eraman agirre. Horma biak eta tonto. Gero zenari zela ere antzeman diogu Mikeli gaur aukera etorri orduko horma bikorako joera izango zuela. Aurretik, ari du, Josean, gaizkien. Ezkarrez ondo haide pelotan, gozatzen, baina oain txe bezala ez ez harta eman dio. Baina eskubiz ez dikusten, golpei pareo, ezin gozatu dikusten. Tanto. Arreskatu eta etzen pilota aproposa ere jokaldi hori egiteko bote handia egin diolako pilotak. Ea zer gertatzen den hirugarren tantonetan. Hau gurutzatua eskuiniz erantzun dio belokik Mikel Goñi. Dejada eta tanto. Etzara iruzen partidu azkarra izango hori. Luzia izango denik. Eta orain ja, agintzera pasatu da. Txokoan dut da, kanpo zera garria jokatu dutela. Goi maiako tantoa jokatu dutela. Airez jarri da Mikel, gantxoa, Aso Rubenek, bolea zabalean, eraman Rubenek, eta Mikelek azkenean kanpoa. Gustora Mikel bera, besoak jaso eta pilotazaleak lehen digeren nahiko sututa dauzkan agora indigeia osutzen. Ezkerra irez Mikel. Zitzen. Diten denetan. Horain eskuin sotamano ornarikoa. Dena irteten ari zaio. Sotamano Mikel. Sotamano Beloki. Sotamano Mikel. Airez Beloki, ordo aukera Goñik. Ikaragarri eman dio, buruz gain, eta errebotera. Hiru sotamano izan dira, bata bestearen atzetik, azkenengoa bikaina Mikelena. Airez sotamano Mikel, erki jo du. Ordo aukera, atzera bikain. Rubenek eraman ala ere, Mikel, goitik dira erdi. No, zesan behar dugu. Erdiko sakea, eraman Belokik. Deja da gainean. Berriz ere bai. Aso Gonzaleza. Aurruti dator eta buruz gain pasatu eta tanto. Eta Mikel Goñi zentral da aurreko tantotan oso du ikusten dite. Atzera Goñi, bikain. Eta Sebastian Minez. Zazpiter ditik bolea Aso Gonzalezek. Hori ere bai. Atzera Goñik. Hori ez da iritsi. 19-4 eta ia Sebastian esku ere txikituta daukala ari da. Deja da urrutitik.
González iritsi eta beste dejada bat, Goñi gatzera eta errebote ikaragarri batekin bukatu da partidua. Mikel Goñi on bat ikusi du. Oso itxure ona mandu, oso zentratuta. Lanea torriek ia dejadaik ez dikin. Eta asko gozatu di pelota bizkukin, urruti jarri pelota eta oso serio jokatu dik. Gildu Oñatzek, Ormabikoa, benetan dotorea. Benetan dotorea, eh? Txokoa, berriz ere ez du asmatu, Zabalera Mikelek, eraman niko etxeak. Zake zitxala, baino eraman bai, eta barruan bai. Erki laburra eta gaiztoa jaso Asierrek. Hau ez da asko zobea. Oso ondo Asier. Beste bat. Hori ere jaso. Ormabiak hori etzegoen eramaterik. Arra, tanto arra. Esku behar bezala jo. Eta Mikelek, zora garri irekin. Trinerako ezkerka da. Zer pelota da, ezkerka da Bikaina. Aukera, ongi jartzen bada. Oso ondo egiten nahi dut. Hiru harren ahola bukatzen da. Oso ondo egiten nahi dut. Kain. Hau maten, bai. Goni, hor da aukera. Horra, ondi dokatzen nahi dut, eh? Oso ondo. Esainek, barruan. Urrundi, deja da. Esainek. Pero irriste egin du Esainek, baina alere bestela ere zuen hor ezker egiteko aukerarik. Ezkerra irez. Txokoan luzez zoragarri jodu Mikelek. Eta orain honetan gauza zaila egiten hasi. Eta gogontzalea gerotuta. Eraman hola bide zen. Ormabikoa. Jaso eta dejada Esainek eta Mikelek beste bat. Hori ere justu justu izan da txaparen gainean, baina dena irteten da, izo jo. Dena. Finaletan besterik ez da entzuten alakorik. Atera du. Eta bukatzen. Hogeita bi eta sei. Eta Josean urte asko pasatu ditut. Orain urrengo irabazi zuenetik, baina gaur irabazi